Energia komunitate baten kontzeptua ulertzeko nahiko sinplea da. Azkenean da herritar batzuk elkartzen dira beraien herriko eredu energetikoa aldatu nahia. Herritarrak izaten dira gidaritza ematen dutenak, baina udalaren partaidetza eta laguntza izaten da. Eta aldi berean, pymeetako ordezkariak ere parte hartu dezakete energia komunitate hauetan. Beti ere, irabazi asmorik gabeko erakundea sortzen dira, kooperatibak edo elkarteak, beraz negozioa egiteko aukerik ez dago bide honetatik. Momentu honetan, energia komunitateak bi lan lerro nagusi dituzte. Batetik, energia berriztagarriak sortzea, erregai fosilak pixkanaka baztertzen uteko, eta bestetik, energia kontsumoa murrizteko lanetan. Bada, energia komunitateak gizarteari egin diezaioken eta egiten dion beste ekarpen bat. Eta da, herriko gizartearen indartzea. Bi bidetatik gertatzen dago, batetik konexio berriak gertatzen dira herri mailan, energia komunitateetan ezagutzen ez ziren pertsonak parte hartzen dute proiektu komun batean, eta beste alde batetik burujabetzaren indartzea ematen da. Gaur egun gure baliabide asko, ez bakarrik energia, elikadura eta beste hainbagai kanpotik etortzen zaizkigu eta menpekotasun izugarria daukagu, hainbatean herrian bertan sortze baldin bada energia, menpekotasun hori murriztu egingo dugu. Energia komunitateek izan dezaketen inpaktua eremu ezberdinetan ezberdina izango da. Hau da, eremu urbanoan eta hor sartuko genituzke etxebizitzak eta zerbitzuak inpaktu nahiko handia izan dezake, herriko teilatu egoki guztiak aprobetxatze baldin baditugu, sortu daiteke eremu horretan beharrezko izan daitekeen energiaren gehiengoa. Mugikortasunean inpaktu ertaina izango zen, eta industrian aldiz inpaktu txiki izango du. Ze beste eskala bateko beharretaz hitz egiten ari gara eta momentu honetan energia komunitateak ez dian maila horretara iritsi. Energia komunitateak izenak dion bezala energian kokatzen dira momentu honetan, baina herri batzuetan dagoeneko aidea beste aukera batzuk irudikatzen. Egitura horri beste adar batzuk sortzeko aukera aurreikusten hasi dira. Adibidez, zaintzan edo elikadura.